bizirik gauzak egitea gustatzen zaizu. Gustatzen zait, egia da. Zuei bai, ezta? Bai, gusten. Antzerkia horregatik gustatzen zaizu? Bueno, antzerkia beti gustatu izan zait. Guk etxean bagenuen umetan maleta bat, eta beti kontatzen dut, oso polita da, maleta. Zer da? Maleta bat, mozorroz beteta. Eta orduan, euria egiten zunean, edo ama naskatu esaten, guazen maleta teatzea. Eta orduan, ateratzen genuen maleta, mozorrotzen ginen, eta jolasten genuen antzerkia egitera. Edo, bai, eta anai arrebasko ginen, eta orduan oso ondo pasatzen genuen. Orduan, orain maleta entzuten duzun bakoitzen? Maleta da, juhu! Fantasia. Bai, bizia, hori da, eta sormena, eta batez ere ondo pasatzea, eta ondo pasaraztea, ze hori ere importantea da. Bai. Antzerkia esan dut eta aipatu dut, zuri horren beste gustatzen zaizulako, pentsatzen nuen, zure aurrean publikoa daukazulako, eta hori ere garrantzitsua dela. Bai, badakizu, Claudio, leheno kalkulatzen haitu nez, badakizu zenbat urte daramatzadan antzerkia egiten? Zenbat? Hasi nintzen, 6 urtekin egin nuen lehenengo antzeslara, bai. Horrek esan nahiko luke 60 urte daramatzala antzerkia egiten, bai, bazen hori alde batera guztia. Ja, antzerkia pixka bat... Profesional edo... Bueno, edo behintzat jabetuz, bai, 14 urte eukiko nituen, orduan, badaramatzat, 76 dauzkat, orduan zenbat urte, 50... Matematiketan ez gara honaik izan. Bai, ni asko gustatzen zaizkit. Asko gustatzen. Matematikak asko gustatzen zaizkit. Bai, beti gustatu izan zaizkit. Batek pentsatuko luke, agian artista zarenez... Lotura handia dauka, beti sormenak matematikarekin beti. Bai? Bai. Ez daki, badauka holako konexio bat, nola antolatzen diran gauzak, nola antolatzen den numeroak, eta nola sortzen diran operazioak nola egiten diran lekuetara iristeko. Hori oso polita da, niri asko gustatzen zait.